Bueno, egunon danoi, hasiko gara lehenengoko pleno normalagaz edo, antolatuko garen plenoagaz, eta gaurko osoko bilkuraren gai zerrendari emoten dotzet hasiera. 2023ko ekainaren 17an egindako bileraren akta onartzea. Zeo zer esatekorik dekozue? Bale, hau batez onartzen da? 2023ko ekainaren 23an egindako bileraren akta onartzea. Hau izen zen maien sosketa, hauteskunde maien sosketa. Zeo zer esatekorik? Hau batez onartzen da. Eta azten gara antolaketaren osoko bilkuragaz. Ohiko osoko bilkuraren maiztasuna. Bai, egunon. Alkatetzaren proposamena izango zen aldizkakotasunari dagokionez, ohiko osoko bilkurak hilean behin egitea abuztuan izan ezik. Eguna, hileko azken ostirala izango zen eta ordua 9:00. Zurea da hitzan da. Bai, egunon danori. Bueno, legegintzaldi honetarako azkenengo urtetako eta betik ezagutu dugun proposamen bera dakarzue. Hau da, gure proposamena, hau da, zuen proposamena hori argitzi duzue, goizeko 8:00 azkenengo bariku baten, ezta? Hileko azkenengo barikuen. 9:00 parkatu, 9:00 bai, 8:00 aurreko legegintzaldian izan zen, aldaketa bat egon zaleko, naiz eta 9:00 hasi bai. Gure proposamena beti izan da bilkurak arratsaldez izatea. Herritaren parte hartzea bermatzeko. Herritarengandik gertuago egoteko, herritarrak entzuteko. Gogoratu behar da, osoko bilkura hauek ekitaldi publikoa direla, eta udaletxeko batzar aretoa herritarrei irekite egon behar dala. Udalbaltza arratsaldez ipintzearen arrazoi nagusia interesa izan dezaketen herritarren parte hartzea errestea da. Herritarren gehiagok bertaratzeko aukera izan dezaketelako arratsaldean goizez baino. Hori da. Alba. Bai, ni labur egun ondan hori. Hemen komentetan noa, baina egia da punto guztietarako balio deuelaz. 2015an komentatu gendun aurreko sekretaria gaz, Teresa Birtogaz, igual aukera gongo zala, reglamentu organikoari buelta bat emoteko, ezta? Eta horrek igual zuek esandakoaren arira, igual parte hartzea bultzatzen dau, eta nik ez dakit aproposena badan barikuetan jartzea goizeko 9:00 edo arrastitan 5:00, ez dakit, baina igual aurten dekoguzela 4 urte aurretik, igual buelta bat eman barriako reglamentu organikoari, eta ondo baderitzo zue, hori da gure proposamena. Idazkari handeregaz baloratuko dugu, eta igual da hau legealdia buelta bat emoteko reglamentuari. Mila esker. Tekorik, ez. Barrakatu. Bozkatu egin behar da. Bai esko botoak, eseskoak eta abstentzioak. Urrengo puntora joko dugu, informazio batzorde iraunkorrak sortu. Bai, alkatetzaren proposamena honako hau izango zen. Informazio batzorde iraunkorrak honako 3 hauek izatea. Lehenengoa hiritartasuna. Honako gai hauei buruzko txostena, irizpena, kontsulta eta proposamenak egite izango da haren sedea eta eginkizunak. Gizarte ekintza komunitarioa, herritarren arreta az, kultura, kilola, tokiko merkataritza eta ostalaritza, herritarren segurtasuna. Bigarrena, lurraldea. Honako gai hauei buruzko txostena, irizpena, kontsulta edo proposamenak egitea izango da lurraldearen sedea eta eginkizunak. 2030ko agenda eta hirigintza. Hirugarrena, antolaketa eta kontuen batzorde berezia. Honako gai hauei buruzko txostena, irizpena, kontsulta edo proposamenak egitea izango da erakundearen sedea eta eginkizunak. Idazkaritza, funtzio publikoa, gardentasuna eta gobernantza ona eta euskera, berdintasuna eta arkalaz. Eta ogasuna, ondarea eta kontu hartzailetza. Erakundaren informazio batzorde iraunkorrak kontuen batzorde berezianen izaera biltzen du.
Bigarrena, udal taldeen arteko proportzionaltasuna kontuen hartuta, informazio batzorde iraunkorrak 9 kidek osatzea proposatzen da. Eta honela banatuko dira osoko bilkura osatzen duten talde politikoei dagokionez. EAJ-PNV-ko 4 kide, EH Bildu Amorebieta Etxanoko 3, Sozialistas Baskos Euskal Sozialistak taldeko 1, eta Elkarrekin Amorebietako 1. Hirugarrena, informazio batzordetako lehendakariak honako zinegotzi hauek izango dira. Hiritartasunean, lehendakaria Koldo Bilbao Uriarte eta ordezkoa Sonia Cabez Aldana. Lurraldean, lehendakaria Nartz Gandiaga Sarasua eta ordezkoa Ester Torbizko Sarandona. Antolaketan, lehendakaritza Miren Martiarena Barkaiztegi eta ordezkoa Jon Artabe Irusta. Oneri dagokionez, aurreko legealdiatik ona aldaketa dagoenez, bai azalpen bat egin nahi izango genuke. Batzorde honen izateko arrazoia, udaletxak okingo dagoan antolamendu egitura barriagaz lotuta dago. Holan, mendik aurrera, udaletxa 3 arlo nagusitan antolatuko da. Batzorde moduan, antolakuntza, lurraldea eta hiritartasuna deituko direnak. 3 arlo honez gain, zeharkakoak diren 3 sail edo ardatz estrategiko egongo dira. Udaletxeko jarduera guztietan aintzatzat hartuko direnak. Lehenengoa, berdintasuna, feminismoa gure izakeran dagoelako. Tresna berdintzaile moduan gure jarduera guztietan izango da presente. Bigarren ardatz estrategikoa euskara izango da. Herri nortasuna lantzeko ardatz nagusia. Hirugarrenez, Arkalaz, herrigintzan bat programa, partaidetza eredu barri bat, udal bizitza zorrotzar guztiei zabalduz. Arlo nagusiei dagokienez, honek izango dira bakoitzan landuko direzen gaiak. Batzorde moduan esan dutenez, euren izenak izango dira antolakuntza, eta antolakuntza arloan bere gain hartuko da udal zerbitzu publikoak emateko lege, ekonomia eta finantza eta administrazioaren euskarriari lotutako guztia. Giza baliabideak, baliabide materialak, ekonomia, finantza, aurrekontu kudeaketa, kontabilitatea, diru zaintza eta zerga bilketaren barne fiskalizazioa eta kontrola, ekonomiari eta finantzari buruzko txostenak eta estadistika, lege aholkularitza eta zerbitzu juridikoak, eta zergen eta gainerako diru sarreren kudeaketa, bilketa eta ikuskaritza. Bigarren arlo nagusia, lurraldea. Hausek izango dira lurralde arloaren zereginak. Udal plangintza, jasangarritasuna eta ingurumen hezkuntza, hirigintza disiplina, obrak, azpiegiturak eta zerbitzuak eta etxe bizitza. Hirugarren arlo nagusian hiritartasuna egongo da, eta arlo honetan herritarrei arreta emoteko zerbitzu integralen antolaketa eta funtzionamentua egongo da. Gizarte ekintza, hezkuntza, mendekotasunak prebenitzeko zerbitzua, kultura, gazteak eta gaztei zuzendutako zerbitzuak, kirola, tokiko merkataritza eta ostalaritza eta herritarren segurtasuna. Antolaketa politikoari dagokionez urrengo puntuan dago, baina aurreratzen dugu arlo bakoitzak arduraldi esklusiboan zinegotzi bat izango dauela. Egunerokotasuna era egoki batean, profesionaltasunez eta herriak behar dagoen arretagaz jarraitu ahal izateko. Gure ustez, antolaketa modu barri honek abantaila handiak izango ditu. Baina helburu nagusia udaletxearen estruktura erraztea eta arintzea da. Arlo nagusi honetan udal jarduera antolatzean arlo bateko zerbitzuak modu integralago batean eskaindu ahal izango dira. Sailen arteko koordinazioa hobetuz, eraginkortasuna eta arintasuna irabaziz. Azken finean, herritarrei zerbitzu hobeago bat emonez. Asko, Ester. Zeo zer esatekorik? Bai. Azken legintzaldietan 10 informazio batzordekin funtzionatu dugu, baina udal gobernua eratu aurreko bilera errondan, EAJak gaur azaldu indozuen moduen, 3 batzordetara murriztearen intentzioa edo nahia azaldu zigun. Batzordeen antolaketari buruzko beste argibiderik ez dugu izan ordutik. Gaur, ontxe, Esterrek hitz egin arte. Asteazkenean, jaso genuen osoko bilkurako deiarekin batera antolaketa berri honen eskema, besterik ez. Eskema huts batetik sortu ditzateken zalantzak ditugu. Iraunkortasuna eta zerbitzuak desagertzen dira. Non kokatzen dira? Zerbitzuak, euskarak berean beregi batzorde bati izateak gobernantza onerekin batera ikusten dugu. Zein izango da batzorden maiztasuna? Astero, hilabetero, eta gero, hainbeste gai batzorde baten sartuta, zer gertatzen da teknikariekin? Hau da,
Bilduko dugu momentu edo batzorde baten, ogasuna, bilduko dugu euskera eta bilduko dugu berdintasuna. Ze teknikari horiek batzorde guztiak entzun beharko dabe, itzaron beharko dabe bere txanda batzordera sartzeko, alan bada, zelan kontrolatu denporak, teknikariak denporarik alperrik ez galtzeko. Ez da erreza, Ez da bat ere erreza, eta uste dugu teknikariengan kontuan hartu behar dugula gauzak egiterakoan. Uste dugu horretarako funtzionamentu alde batetik aurretiaz, bozela maile batzorde bat beharko lukela. Informazio helarazteko gutxienez, logikoena proposamen eta ekarpenak egiteko tartea eskaintzea litzateke, baina ikusita behar bada gehiegi eskatzea litzateke. Dugun informazioarekin ez dugu argudio sendorik ez alde, ez kontra bozkatzeko. Beraz, abstenitu egingo gara. Hori bai, arkalaz oso termino ederra izan liteke, baina eduki eta batez ere ekintzaz betetzen ezpada, terminu utz bat da, edukirik gabeko eslogana. Osoko bilkurei buruz, dugunaren arira, eskatu edo proposatu nahiko genuke, alderdi politikoen ordezkaritzaz gain, batzordeak ere ateak irekitzea, herritarrei eta herritaren parte hartzea bermatzea. Zornotzako kultura, gizarte, kirol eta mugimendu sozialen elkarteak parte hartu dezaten onartzea. Batzorde bakoitzaren jorratuko diren gaiak kontuan hartuta. Beste batzuetan, zehatz puntualki, eginda moduen, saskibaloiaz edo beste talde edo eragile batzuekin. Horretarako, gatoz, lehen albak botatako regimen arrofaren aldaketaren lanketa hori, gu ere pres gauzela egiteko. Eskerrik asko. Bozera maien batzordea beharrezkoa bada deituko dugu eta azalduko dugu eredua zein da. Bozkatu behar da. Bozkatu. Bai esko botoak, ez esko botoak, abstentzioak. Urrengo puntora joko dugu, eta 6. puntua da. Bertaratze esparkatu bosgarrena. Arduraldi esklusiboa izango duten hautetziak aukeratu eta hauen lansariak zehaztu. Bai, alkatetzaren proposamena 2023-2027 agintaldirako hau izango zen. Alkate udalburua arduraldu esklusiboarekin 77.928,88 euroko ordainsari gordinarekin 2023ko ekainaren 17tik aurrerako ondorioekin. Lehen alkate ordea, arduraldi esklusibokoa 76.289,56 euroko ordainsari gordinarekin 2023ko ekainaren 17tik aurrerako ondorioekin. Komunitateko gizarte ekintzako eta herritarrei arreta emoteko zinegotzi ordezkaria arduraldi esklusiboarekin 76.289,56 euroko ordainsari gordinarekin. Dagokion aurrekontu aldaketa gauzatzen denetik aurrera. Idazkaritzako funtzio publikoko gardentasuna eta gobernantza honeki zinegotzi ordezkaria eta euskara bardintasuna eta arkalaz zeharkakotasunaren koordinatzailea arduraldi esklusiboarekin 76.289,56 euroko ordainsari gordinarekin. Dagokion aurrekontu aldaketa gauzatzen denetik aurrera. Oposizioko zinegotzea, dedikazio esklusiboarekin 59.615,60 euroko ordainsari gordinarekin. Dagokion aurrekontu aldaketa eraginkorra denetik aurrerako ondorioekin. Euskadiko toki erakundei buruzko 2006 legearen 33.1 artikulua betez. Ordainsari hori udaleko langileen proportzio berean eguneratuko da. Lansarien 100% osatu arte konpentsatuko da dedikazio erregimenean dauden udel ordezkarien aldi baterako ezintasunen kasuan. Bizia seguru bat sinatuko da udaleko langileen baldintza berberekin. Zeo zer esatekorik? Ander? Bai, igezko legintzaldean, goratzen az, alkateak 79.000 eurokin, uste dut hasi zala, eta beste zinegotzi liberatuak 59.000 gaz. Horrekin, egon diren eta funtzio publikoan egon diren guztia aplikatu zaizkigun, bai alkate, bai funtzionarioelez,
talde politikoen ebili ginen guztioi, ni barne. Asuntua da, orain dakarzue beste igoera bat, kasu honetan alkatarena 3.000 gehiago, itzitako, baino 3.000 euro gehiago, eta beste zinegotziok 2.000 euro gehiago. Gu, gure politika eta EH Bilduren politika, eta lan sentintzen dugu, gu ez gatoz ona gure poltsikoak betetzera edo politikoki aulki joko horretan jolastera. Eudelek markatutako parametrotan arabera eskubidea duzue soldata horiek jasotzeko, baina guri gehiegizkoak iruditzen zaizkigu. Eta horrela erakutsi dugu, gobernatu dugun herrietan, inguruan begiratuta besterik ez dozue. Edo Galdakano edo beste herri batzuek, Zornotza bezalakoak. Estatuko lehendakariak jasotzen duenetik, gertuago zaudie Galdakako alkateak jasotzen duenetik baino. Hori dela eta guk ezetza bozkatuko dugu puntuni. Alba? Nik erreflexio txiki bat egitearren, eta ez dakit ondo salduko dodan, gure dodan asaldu. Así que, hortzen noa. Argi dau, hemen kobratuko dana, ez dala herritarrek kobratzen duguna, eta ez da urrunetik be hurbiltzen. Horrek ez du esan nahi, nik bai emoten dudala gehiagizkotzat soldata hauek, baina egia da eske langileria klasearen soldatak ez daudela ondo ordainuta orduan. Sorionak liberatuei eta erronka polita eta gogorra dozue aurretik, eta nik uste dut lortu behar dana, hurrengo urteetan da, udal batzau erabili behar dugula, langile klasearen eskubideak eta soldatak eta igoerak aldarrikatzeko, eta ulertzen dut lana ordaindu behar dela, eta egiten dugun lana ordaindu behar da, baina guretzat ere, eske gehiagizkotzat ematen dugu soldata hauek, eta sobre todo ez dauelako zerikusirik herritarrok kobratzen dugunagaz eta hemen kobratzen danagaz. Hori. Eskerrik asko, Ala. Bai, gure aldetik, azalpena eginda dagoena, baina zuek esan dozuenetik, ordainsariak aukeratzen edo esartzerakoan, eudelen gomendio jarraitu dugu, eudelen alderdi politiko guztiak dagoz bertan, eta han hartutako erabakiak danok onartuta dagoz, eta horregatik jarraitzen dugu, zandengo gomendioak. Bozkatuko dugu. Bai, esko botoak, ez eskoak, Urrengo puntora joko dugu. Bertaratze eta kalte ordainengatik ordainduko dena zehaztu. Bai, alkatetzaren proposamena hau izango zen. Osoko bilkuretara joateko 250 euro saio bakoitzeko. Gobernu batzordetara joatea 150 euro batzar bakoitzeko. Batzorde informatiboetara joatea 450 euro komisio bakoitzeko. Bozeira mairen batzarrera joatea 150 euro batzordeko. Dagokion aurrekontu aldaketa eraginkorra denetik aurrerako ondorioekin. Zeo zer esatekorik? Bai, guzteko jakun azaltzea atalez atal eta zera. Lehenengo eta behin eta argitu egiten dagoena da, batzordeak osoko bilkuraren bikoitzan jasotzea. Hau da, udaletxe bateko organo gorena baino diru gehiago jasoko da batzorde bategaitik. Hori benetan hasteko harrigarria da. Hori esan da, eta bueltatuta eta norberaren ikuspuntuan jarrita, batzorde batek ze iraupena eukingo du 450 euro kobratzeko. Zenbatetan ordainduko da ordu hori. Hemen daukagu, eta badagoku hemen askok ibili gara batzordez batzorde, eta badakigu gutxi gora bera zeintzu diren batzorde bakoitzaren iraupenak. Gutxi gora bera, ezta? Ogasuna, badakigu, eralez, miren, ogasunak 15 minut irauten dabe. Gero, ongoan, gehitu egingo jaki euskera, edo baita gehitu egingo jako ere berdintasuna. Ordu bat eta laurden. Ordu bat, gero atzetik egia da, beste lanketa batzu dauzela. Herritarrekin egon behar garela, teknikarekin egon behar garela, ados. Baina berez,
lansari hori gure ustez gehiegi da. Gehiegi da. Eta guk proposatzen duguna hemen, eta bota gendun aukera izan gendun botatzeko ganetik, baina ez dugu aztertu bozeramaile batzorde baten lehen esan dute moduen, izango ziren batzordeak merketu desente, baina sarriago egin. Eta ez, hile baten bukaeran, 3 batzorde oso potente, nun gaiak desberdinak joratu behar ditugun denpora zehatz baten. Orduen, gu honetan be kontra bozkatuko dugu. Emondako arrazoiagaitik. Besterik? Bai, nahi duzun. Bai, esan duzu moduen, azalpena, hemen bebai aurreko legealditik ona aldaketa dago dinozu moduen, eta hortik ikusten zuez aurreko legealdien 9 batzorde egon ziren, da oin 3 egongo diraz. Supotzatzen dira, luzeagoak izango direzela. Iraupenari dagokionez, ordu terdi gitxienezko izango da, eta gauzak geratzen badiraz lantzeko, beste batzorde bat eginda. Hori da guk uste duguna, antolakuntza barri bat da dano gauz ikasten, da uste dute gure esku, danon esku bozera maile batzordea egitea, eta danon artean lantzen joateko egutegi hori. Galdera bat, beste batzorde egiten baldin bada, denbora ez duelako emoten, beste 450 euro ordainduko da? Ez. Eta hori, ez du ikusi oso ondo zehaztuta, Ez dakite hori ez da, hemen ez da agertzen oso ondo zehaztuta, zenbat jasotzen dugun, edo hileko izango dan, hilean bardinde zenbat batzorde egin, diru hori jasoko dugun, edo izango dan, egun bateko lan bategaitik. Ez da oso ondo jasota. Batzordeak deitzen direnean, lehen saio horretan, zehaztuko da, iraupena, eguna, eta batzordeak berak erabakiko deu, zein dan bere antolaketa. Bai, gauza bat antolaketa, eta beste gauza bat da, ordainketa. Tamen gontxe gabiz berbetan, ordainketa. Ordainketa zelan egingo da. Ez da zehaztuta. Antolaketa antolatuko gara, joango gara oinez, dano gauz ikasteko eta dano gauz aportatzeko. Baina gero, dirua jaso behar dugu. Diru hori zeren araberan joango da. Ez da oso ondo zehaztuta. Ez da bat ere zehaztuta. Bakarrik hori. Bai esko botoak, ez esko botoak, Urrengo puntora joko dugu, udal taldei dagokien zenbatekoa. Bai, alkatetzaren proposamena, hau da, talde politikoek hilean 750 euroko diru kopurua jasotzeko eskubidea izango dute. Kopuru hori hilean 200 eurotan gehituko da talde politiko bakoitzeko zinegotzi bakoitzeko. Ander? Errepikatzen dugu, igez 650 jasotzen gendun, eta gitxienez edo gehienez hori proposatzen dugu guk. Hau da, ez dugu ikusten igoeren behar izanik EH Bildutik. Eskerrik asko. Ez, konpartitzen dut. Aurren esan dutenen moduen gehiagizkotzaten moten dutaz presionek eta kontra bozkatuko dut. Bueno, hemen be aldaketa dagoenez, azalpen txiki bat, eta dieta honek 2008tik eguneratu barik dagoz, eta aurton horretik igon diraz. Beste dieta guztiek kongeleta dagoz urtiek egoin dela, eta uste izan dugu hau eguneratzeko toketan dela. bai esko botoak, ez eskoak, Urrengo puntora joko dugu, behin-behineko langileak, kopurua eta lansariak. Hemen akatz txiki bat hau, eta lehenengoko puntuan agertzen da lanaldiaren 2 hereneko arduraldi partzialarekin, eta ez osoko arduraldia izango da. Bai, alkatetzaren proposamena irakurko dut. Lehenengo, alkatetza eta komunikazio kabineteko eta harreman publiko eta instituzionaletako zuzendaria lanaldi osorako arduraldiarekin urteko 39.753,74 euroko ordainsari gordinarekin dagokion aurrekontu aldaketa gauzatzen denetik aurrera.
Eta bigarren, herritarrekiko harremanetarako idazkaria lanaldi erdiko arduraldi partzialarekin urteko 33.119,78 euroko ordainsariarekin 2026ko maiatzaren batetik aurrerako ondorioekin. Ordainsari hori udaleko langileen proportzio berean eguneratuko da, dedikazio erregimeneko udal ordezkarien aldi baterako ezintasun kasuan ordainsarien 100% osatu arte konpentsatuko da, eta bizia seguru bat izenpetuko da udaleko langileen baldintza berberekin. Bai, guk hemen abstenitu egingo gara. Asuntua da, lehenengoa ulertzen dugu, zan, azkenengo urtietan, batez azkenengo urteetan, pertsona bat egonda, funtzio batzuk betetan alkatearen ondoan. Irune, mesedez. No me oye. Bai. Orain bai, eskerrik asko, Bai, hori, esaten ari nintzanan, ez da? Esaten ari nebana. Pertsona bat egonda, alkatearen ondoan bere funtzio batzuk betetan, orain funtzio hori beteten da beste pertsona batekin, beste zeregin batzuetan, harritu inaku komunikazio ardura hori ere hartzea, ingo berba, dagokionean udaletzeko komunikazio ardurekin bat egiten duen, edo bera dan, edo beste gauza bat izango dan, edo batez ere alderdiri begira egongo dan. Eta bigarren galdera, da bigarrena ez dugu jaso, ez dakigu ze funtzio bete behar aldeuen pertsona batek, azkenengo urtean, zedeko urte bateko kontratua, nun alkate ordearen ordainsari erdia jasoko duena. Zer funtzioa segaitik azkenengo urtean behar izan hori azaldu aldo zuen. Aliziari emango diot hitza eta Aliziak zehaztuko dutzu zein dan. Bere eginkizuna zein izango dan eta segaitik azken urte. Egun ondan horik, barkatu. Esta media liberación la he pedido yo porque es la persona que me va a sustituir en cualquier momento, ¿no? Porque yo no pienso, no sé si terminaré o no, y entonces la quiero preparar, la estoy empezando ya a preparar, entonces no he pedido absolutamente nada más que eso, para prepararla. Entonces se supone que se va a hacer cargo de todo lo que hago yo ahora, ¿vale? No sé si queda aclarado o necesitáis algo más. Por eso he pedido solamente el último año, ¿eh? Aclarado queda. Vale, eskerrik asko. Bai, baiezko botoak, ezezko botoak, abstentzioak. Hurrengo puntora joko dugu, udalak hainbat erakundetan dituen ordezkariak izendatu. Bai, alkatetzaren proposamena honako hau da. AIZ Fundazioaren patronetuan Ainhoa Salteren Gandaria alkate lehendakaria. Eta Urkiola Landa Garapeneko elkartean Ainhoa Salteren Gandaria alkate lehendakaria. Zeo zer zatekorik? Baiezko botoak, ezezko botoak, abstentzioak. 10. puntu, alkatearen dekretuen berri eman, gobernu batzordeko kideak zeintzuk izango diren eta alkatearen eskumenak eskuordetzea. Ez da, Armazez? Bai, alkatetza dekretuak irakurtza joango naz. Lehenengoa, hau da ebatzitakoa. Lehenengoan, urrengo zinegotziak alkate orde eta izendatzea. Lehen alkate ordea, Anartz Gandiaga Sarasua izango da. Bigarren alkate ordea, Koldo Bilbao Uriarte. Hirugarren alkate ordea, Miren Martiarena Barkaiztegi. Laugarren alkate ordea, Ester Torbizko Zarandona. Bosgarren alkate ordea, Alicia Hernández Cid. Bigarrena, gobernu batzordea izendatzea. Alkate izango da burua eta zigenegotzi hauek osatuko dute berau. Anartz Gandiaga Sarasua, Koldo Bilbao Uriarte, Miren Martiarena Barkaiztegi, Ester Torbizko Zarandona eta Alicia Hernández Cid.
Hirugarrena, funtzionamendu araubidea, tokiko araubidearen oinarriak araupetzen dituen apirilaren 2/7/1985 legearen 75. artikuluan xedetutakoari egokituko zaiola zehaztea, eta laugarrena, egiten gabizena, dekretu honen berri osoko bilkurari emango zaio. Bigarren dekretua, hau da ebazpena, lehena, eskuduntza hauek eskuordetzea gobernu batzordeari. Lan eskaintza publikoa onestea, osoko bilkurak onartutakoa aurrekontu eta plantillaren arabera, baita langileak hautatzeko probetarako eta lanpostuak hornitzeko lehiaketetarako oinarriak onestea ere. Osoko bilkurari beren beregi ezarri ezeizkion planeamendu orokorra garatzeko tresnak onestea, baita hirigintza gestioa eta urbanizazio proiektuak ere. Kontratazio organu den neurrian, kontratu hauen eskumena. Obra kontratuak, hornidura kontratuak, zerbitzu kontratuak, zerbitzu publikoen kudeaketarako kontratuak eta administrazio kontratu bereziak. Baldin eta beren zenbatekoa ez bada 300.000 euro baino txikiagoa, edo aurrekontukoa baliabide arrunten 10% baino handiagoa, eta ez da inola ere 6 milioi euro baino handiagoa. Oro bat izango dira haien eskumeneko mota horietako kontratuak zeinbat urterako direnean, beti ere 4 urte baino gehiago irauten ez badute, eta urteroko guztien zenbatetako metatua ez bada lehenengo ekitaldiko baliabide arrunten 10% baino handiagoa, ez eta 6 milioi euro baino handiagoa ere. Obretako proiektuak onestea, baldin eta alkateak berauek kontratatzeko edo emateko eskumena badu eta aurrekontuetan badaude. Alkatetzaren eskumeneko ondaroak besteren ganatzea. Hirigintzako baimenak ematea obra txikikoak izan ezik. Kontraesanak dituzten aurre espedienti buruzko erabakiak hartzea. Lizentziak emateko espedienteetan bidezkoak diren zerga likidazioak onartzea, baldin eta horien ebazpena tokiko gobernu batzordeari esku ordetuta badago. Bigarrena, ohiko bilkurak ostiraletan egingo dira goizeko 8:30. Hirugarrena, dekretu honen berri osoko bilkurari ematen zaio. Hurrengo alkatetza dekretua ebazten da, Anartze Gandiaga Sarasua zinegotzi jaunari eskuordetzea, lehenengoa, hirigintza sailaren zuzendaritza eta kudeaketa. Bigarrena, hirigintza sailean egin beharreko gastua baimentzea, sedatzea eta aitortzea, beti ere obra kontratuen kasuan, 40.000 euro baino txikiagoak badira, edo 15.000 euro baino txikiagoak, hornidura edo zerbitzu kontratuak direnean, bezkanpo. Eta hirugarrena, dekretu honen berri emote osoko bilkuran. Hurrengoa, Miren Martiarena Barkaiztegi zinegotze Andreari eskuordetzea, lehenengoa, ogasuna ondarea eta kontu hartzailetza sailaren zuzendaritza eta kudeaketa. Bigarrena, ogasuna ondarea eta kontu hartzailetza sailean egin beharreko gastua baimentzea, sedatzea eta aitortzea 15.000 euro baino gutxiago zenbatetzea dutenak bezkanpo. Hirugarrenean, dekretu honen berri emotea osoko bilkuran. Hurrengoa, Jon Artabirusta zinegotzi jaunari eskuordetzea. Lehenengoa, idazkaritza, funtzio publikoa, gardentasuna eta gobernantza ona eta sailaren zuzendaritza eta kudeaketa. Bigarrena, idazkaritzako, funtzio publikoko gardentasuna eta gobernantza honeko zinegotzi ordezkaria eta euskara berdintasuna eta arkalaz zeharkakotasunaren sailean egin beharreko gastua baimentzea, sedatzea eta aitortzea 15.000 euro baino gutxiago baino balio zenbatetzea dutenak. Hirugarrena, dekretu honen berri osoko bilkuran emotea. Hurrengoa, ebazpena da, Ester Torbizko Zarandona zinegotzi Andreari eskuordetzea. Lehenengoa, Agenda 2030-aren zuzendaritza eta kudeaketa. Bigarrena, Agenda 2030-an egin beharreko gastua baimentzea, sedatzea eta aitortzea. 15.000 euro baino gutxiago balio zenbatetzea dutenak. Hirugarrena, dekretu honen berri eman osoko bilkuran. Hurrengo, Koldo Bilbao Uriarte zinegotziari eskuordetzea. Lehenengoa, kultura kirola eta herritarren segurtasun sailetan zuzendaritza eta kudeaketa. Bigarrena, kultura kirola eta herritarren segurtasun sailetan egin beharreko gastua baimentzea, sedatzea eta aitortzea. 15.000 euro baino gutxiago balio zenbatetzea dutenak. Hirugarrena, dekretu honen berri eman osoko bilkuraren hurrengo bileran. Hurrengo, Sonia Cabeza Aldana zinegotzi Andreari eskuordetzea. Lehenengoa, gizartekintza komunitario eta herritarren arreta zerbitzua az sailean zuzendaritza eta kudeaketa. Bigarrena, gizartekintza komunitario eta herritarren arreta zerbitzua sailetan egin beharreko gastua baimentzea, sedatzea eta aitortzea. 15.000 euro baino gutxiago balio zenbatetzea dutenak. Hirugarrena, dekretu honen berri emotea. Hurrengo, Amaia Aurrekoetxea Irigora zinegotzi Andreari eskuordetzea. Lehenengoa, tokiko merkataritza eta ostalaritza sailaren zuzendaritza eta kudeaketa.
Bigarrena, tokiko merkataritza eta ostalaritza sailean egin beharreko gastua baimentzea, sedatzea eta aitortzea, 15.000 euro baino gutxiago balio zenbatetzea dutenak. Dekretu honen berri, bai, osoko bilkuran emotea. Eskerrik asko, Ester. Bueno, urrengo ondino bozera mailan. 11. puntua da udal taldeen eraketaren eta hauen bozera mailen berri ematea. Bai, lehenengo Amorebite Etxanoko JPNV-ko taldea, ondoko honek osatzen da beha. Inoa Salteren Gaendaria, Sanartz Gandiaga Sarasua, Koldo Bilbao Uriarte, Miren Martena Barkaiztegia, Sonek Abezaldana, Ester Torbizko Zarandona, Imaia Aurrekotxe Irigoraz eta Jon Artabe Irustak. Apirilaren biko toki araubidaren oinarrak arautzen dituen legearen 73. artikulan eta toki entitateen antolaketa funtzionamendu eta araubide juridikoaren erreglamenduko 23. artikulan eta ondorengoetan sedatutakoa betez talde politiko bezala eratzen da. Jarraian adierazten den izenarekin EAJ-PNV taldea. Taldeko bozera maile izendatuko da Ester Torbizko Zarandona Anderea eta honen ordezko izango da Koldo Bilbao Uriarte. Bigarren, Amorebite Etxanoko udaletxean dauen EH Bilduko 7 zinegotziok, Ander Uriarte Pujanat Idaskun Oianguren Uretan, Miren Itxaso Gerediaga, Etxezarraga, Gaizka Esparza Areiti Biritzinaga, Begoña Atza Surmendi, Isidoro Apraiz Egileor, eta Inoa Aurtenetxe Alvarez, eta udal taldea sortzeko eskaria bideratzen da. Udal taldearen izena EH Bildu Amorebite Etxano izango da. EH Bildu Amorebite Etxanoko udal taldeko bozera mailea Ander Uriarte Pujana izango da. Eta bozera maile ordea Bego Atza Surmendi izango delaik eta bigarren ordezkari moduan Itxaso Gerediaga Etxezarraga izango da. Hirugarren taldea, Grupo Municipal Socialistas Vascos Euskal Sozialistak taldea, igualmente se forma, que los portavoces titular y suplente del grupo a partir de la fecha serán Alicia Eugenia Hernández Iz, y es la que forma el grupo político. Eta era berean, Alba Gutierrezek sortuko dau Elkarrekin Amorebieta, Podemos Ezker Anitza, IUEQ Berdeak Alianza Verde, talde politikoa, eta taldeko bozera maile izango da Alba Gutierrez Gómez. Asko, Ester. Honekin bukatutzat emoten dugu gaurko osoko bilkura. Eskerrik asko danoi eta egun on eduki.